Y para el uno que hemen gaude bueltan Japanese to Survive gehiagorekin. Eta hemen ikusi genuen bigarren mailako misioak eginda, eta beraz, tokatzen zaigu kartutxo bat, kekuko. Tokatzen zaiguna da, urrengo lekzioa egitea. Egin ditugulako hemengo bigarren mailako misioak egin ditugu, bale? Eta esaten dikuzen zegan eguna herrian, lortu ditugulako bueno, horretzen dugu bukatetu zuen misioak ematen dutelako bonus puntua. Oiba, eta gatua? Ba, eta esaten dugu esten duzu kristala, hau da bonus kristala. Eta hor gastatu alditugula gure bonus puntuak. Abara, amor puntu, nivel bat. Bueno, eta ideia, azaltzak dugu, ideia hona dela, misio pizka komplikatuak badira, eta bar. Baten dutelako bonifikazioa, claro. En fin, betikoa armadurak eta guzti hori. If you want to vision arm, vale. We want to visit Sunny Valley Farm next. Vale. Bai. Guzti hori, gotzen digo nivel bat, primeran. Primeran. Vale, ondo. Joango gara ea zer erosi aldugun, ez dakiz, ez da zenbat dirudeko gun. Ez, klaur onda pikurekin ezin dugu zer erosi. Bordun. Orduan dona interian joan bar gara. Ez dakiz el balei horretara, a ber. Zer dut txartu lertu, Hau igual. Es que esto más es... Amen, hori da. Tormenta barrapatuko gaitu. Baliogarriak direla traje hauek. Guztio behiratzea horra. Salditxoak, oiaskoak, bale, etxetxo bat. Vale. Osea, joan margarrera horra. Eta bidetik, klaro. Etxaiak. Zuko ditugu. Zutu altalak izen. Opa. Etxaiak. Oigoa, hiru etxai gainera. Ze escenario politak. A ber. Txuletak ditut hemendik. Vale. Ez liatzeko asko. Porque... Ia egunero ikusten ari zaret edo bi egunero, baina nik niretzako denbora gehiago goten ari tartean eta gauza gehiago. Orduan, dekugu alde batetik... A ber, Mengoko hau, baina dakuten erekin egiten zela gin. Hau da, Hau da, bale, bestea. A ber. Ez dut topatzen orain, pizko bat. K. Erdikoa da, K. Bale. Hau da, K. Ole. Bai, ez non espero lehenengokoarekin akatzea. Baia, ez da hori ez batekin akatzea. Aitu eta ez da, azkenengoa da, Egia da, astuta neu, oza, imagina, astuta neukan ez ala, ja. Nik uste dela egia da. Ole hor. Vale.
Tanda sortzi irabazi dugu. 3 antidoto. Vale. Hortze hor beste burruka bat. Haitu, C, bekoa da C eta goikoa zan... Ostia! C eta goikoa zan... Altzen behara... Zu. Baitu, zu eta zu habilitateak ditu. Vale. Bat gutxi hau. Ondo. Hostia. Zahka. Venga. Primeran. Dago eta mabi. Irabazi dugu. Koat, heavy koat, bale. Ea ekipatu aldugun. Ez, item. Weapon, armor. Hau zan. Ekip. Adibidez, Leon. Vale, hau jarriko diogu hobeto. Jebiko bat badauka, vale. Hau, hobetzen diola. Eta misaki iri ezin diogu zer jarri momentuz. Vale, ondo. Hala, venga, beste burruka bat. Ostia, si... Si, se... Eta... Goikoa da si. Bekoa da se. Vamos, erdikoa da se. Eta bekoa da... Dakutenarekin bilakatzen zala... Za. Eta zeu, pues, bada espada... Azkenengo koari emon. Ez dugu... Akatu, si, katxiz. Ahí va, posoituta. Vale. Si eta se. Si eta se. Venga. Bale, sinatuko ditugu borrokaz kanpo. Suposatzen dut, adibidez, pozoia mantenduko dala. Item. Antidotoa. Bale, ez du mantentzen, bale, hori ondo dago jakitea. Bale, hor momentuz holan. Hori ondo dago jakitea zeren eta... Ostia. Zu, bekoa da zu, lehen burrukatu dugula berarekin. Ba, espada pare bat ona. Erdikoa da za. Za. Eta goikoa. Opa, venga, pozo yo ya, claro que sí. Eta goikoa. Eman segundu bate. Eta goikoa. Astuta daukat, ja,
Eleali bilatu behar dut nola ditzen zen, zeholako aplikazioa mugikorrareko ordentzekoa zana, baina oso ondo zijoala hiragana eta katakana orokorrean ikasteko. Biratu behar dut eta komentatu behar dizuet zein den, porque ez du goratzen zein den, eta ez dut topatzen. Porque ondo etorriko zei, bai niri ikasteko, bai zuei. Elti eskerdak dakizkitanak dakizkitei esan da, Egon behar da hemen. Zo. Horra. Venga. Hortxe. Takata. Akatuak. Bueno, gutxenez, ondo dago pozoia ez du mantetxe. Pena ematen dik, porque orokorrean normalean pozoiak eta mantetzen ziren horako jokoetan. Ondago, guazen beste kutsa horretara. Eman behar du vuelta osoa. Egingo du aurrera, orain ez gara aparatuko mogido horretara egitera. Vale, si dakutenarekin egiten dala, zi, ez G, egia da, G, zera excepzio bat. Goikoa, zu, eta bekoa, ikusi dut. Fallo egin du, osoiarena. Eta bekoa ze, Z-E. Hemetxe. Ostia, eta errek berriz dago hor munduta grabe. Suposatzen dut, etxera saltzean, sendatuko garela. Txita dago. Kanpon dela tapatuta beti dako. Egia dela dakarrik. Bale, betu hor dugu giltz bat ingurunean. Bale, item, lamune, giltz bat, bilatu behar dugu. Ez dakiz bat guazen segundu bat. Guaz, bale, 13 minutu. Txeko dugu beto lan, nire jakiteko, kontrolatzeko, giltz bat ingurunean. Mentiko behar da. Bai, hombre. Vale, goikoa izan iltzartu ze da. Izan iltzartu, bizkat, Alzheimerrekin dago. Borkatu. So, eta bekoa, sa. Venga. Ondo. Ole. Vale. Egongo da barri beste horretan, ikusiko duzuen nola dagoen beste puntan bakarri fastidiatzearen. Jokoak olakoak dira. Si eta so, ezta? Si fijo eta so. Beitu, erratu naz. Si.
Eta sa. Ai. Misak handereñoa zenatu behar dugu. Orain, burrukaz kanpo. Eta jaia beste nivel bat igo diegu. Item. Zamune. Handereñoari, handeri ez. Egun sendatzen duenez, momentuko dugu. Zurazki giltza egongo da kofre honetan. Zenbat apostu. Kofre honetan edo oiko baulean. Sa... Erdikoa dela, uste dut... Endartzonetarikoa. Sa, so, eta... Erdikoa... Erdikoa... Eta su, sa, so, eta su. Sa, su, eta so. Su... Sa... Eta sa. Eta esta sonó sola, su. Su esta. Es so. Eta so. Ole hor. Ui, ze gotxe falta segun beste niveltxo bat igotzeko. Iron Nax. Ez. Ipatuko dugu. Iron Nax. Okuto espatada, katan antzekoa. Bale, berdinak, bale, zer ez. Ikusten, beste puntan. Argi zegoen beste puntan egongo zela. Su... Hostia. Opa, mierda. Listo, orain bai. Kaskoak. A ber, erdikoa da... So, ez dekogu, ez? Bai, sodabekoa. Su eta sa dagoikoa. Bai, hori da. Apatiak. Zizari zuek erasotzen. Baina, bueno. Sa, eta sa. Ole, level up! Nibela igotxerakoan ez dira zendutzen ez, bal. Orduan, item. Andereñoari. Momentuz. Venga. Opa. Mendik. Eta ara. Su eta aroikoa da su fijo eta bekoa se. Venga. Takata. Takata. Eta zenbat goaz grabaketan. 20 minutu bat, ondo guaz, momentuz pizkatxo bat gehiago. Ole hor. Venga. Este burruka bat.
Q, dekogu Q, dekogu... A ber. Erdikoa da Q, fijo. Hori da Q, fijo. Gero dekogu... O, antzeko hori da. B-koa. Eta goikoa... ez da, dakutena dauka, beraz, izan behar da... ikasi ditugun bat, baina dakutenarekin. Argita garbi. Ez da za, a ber, eman segundu bat. Dago. No saudetxo. Aka. Kada kutenarekin ga da. Ga. Oh, akatu dugu, baia. Ez nuen espero akatzea batekin. Ole. Joder, dena lehenengo korean. Hostia, bueno, claro, igual... Eskat... Ez dira oso indartsoa. Vale, I, goikoa da I, fijo, gainera. Ez dut ia esturatu behar. Erdikoa da... Ez dut daukat, Ez da ri, baina txekoa da. A ere. Bekoa da go, bekoa da go. Go eta erdiko A. Ez da erri, baina erantzekoa da. Baina eraki ez du ikasi. Vale. Bogalak ez dira. Kakekikoku bez. Kakekikoku beraz bez. Zazesido. Zergaitik ez zaiten mena agertzen. Ez dauka logika. Egon behar da mendik. Ez dauka dakutenik gainera. Ez da kontsonante bat bera bez. Ahí va la leche. Eta ezin da agertu ikasi ez dugun bat, beraz. Mi, ma, ja, ji, fu, je, jo. Eta barmena puntxuletetan ez daukat. Jarri guardian. Ondo. Eta hori zein da. Me cago en la leche. Edo ez dut ikusten. Itxunago. Edo horrago zeo zer. Ez daukate. Ahí va la hostia. Ahí va la leche. A ver. Eman segundu bat, Dagoela hemen begira.
Zergatik ezen agertzen. Gedakutena ze. Epa. Hemen topatu dut Gedakutenarekin dela hau, baina dakutenarekin, baina, claro, Gedakutenarekin dakutenik gabe da ke. Tamen ke, a ver. Ah, jode, beitu, orain txertan dik, me cago en la hostia, itxunago, tío, itxunago, epa. Itxunago, benetan, batzutan itxunago. Baina, itxu serio, baina, serio. Baina, itxu seriotan, Ole. This place is spooky. Hola, como en plan, oi. Vale, esaten du, bizi zirenak hemen alde zutena egin zutela Jiragan agerraleak heldu egin zirenean. Espada buelta bat, beiradatxo bat. Ezagututa adolako jokoak hemenik be burrokak egongo dira. Ziurazki. Edo igual ez? Bai, argi zegoen. A ver, zu eta... gutxenez ondo ikasten gaude... Eta, za. Zu, da espada. Uf. Ze da, aiba, la leche, zatu naiz. Vale, si... Se... Eta, se... Fondoak gutxenez, fondoak politak dira, Ondo egite dituzte fondoak. Ezkenean Final Fantasy antzeko da, Final Fantasy espiritualan. Fondo preestablezitu bat hor jarrita. Eta listo. Baina, hostia, fondo politak dira burro batxerakoan. Atako gara bestaldetik, vale. Hostia. A ver, bat hemendik. Vale, zabirekin, dakutenarekin, za izan daiteke. Za izan daiteke hau. Espada bi, eta erdikoa ka. Dirudi. Ba, ez da za. Ez da za. Ez da za. Ki bada dakutenarekin gi dakutenarekin gi. Venga. Hurrengo kona, aurrera. Diru asko igazten ego de hori bai. Vale, beste gehitz bat topatu behar dugu. Atea itxita dago baita ere. What? Itxita dagoela berriz. Oh, geratu gara hemen harrapatuta.
Vale, bilatzen ari dira. Zabiatu behar dugula. Tegongo da hemendik sartuta edo. Hostia, ese susto, joder. Cago en tal. Zu eta erdikoa, osea, bueno, dekoa bestea, bide laguna. Se. Venga, se. Eta se. Zenbat daramagu? 30 minutu, ba, burruka hau bukatzerakoan utzi beharko dugu, porque 30 minutu ya luzetxoa da, hostia. Ja nahiko txo da, gaurkorako, eta hemen ikutsiko dugu nik uste gaurko abentura. Save... Parratu naiz, horrez nuen gorde nahi. Segetik gaur joan da bera, baina, bueno. Espero zuen guztuko izatea, guztuko izan basabak esan behar duzu, zaindu, eta horren arte lagunok,